Frantziako gobernuak abiadura handiko trenaren linea Burdeostik aurrera luzatzeko programa aurkeztu du gaurkoan, bai Toulouserako norabidean eta baita Hendaiarako norabidean ere. Burdeos eta Daxen arteko zatia 2027 urterako martxan egongo dela aurre ikusten du Frantziako gobernuak. Lan honek 3.200 milioi euroko kostua izango du eta egungo joan etorrien aldean 20 minutu aurreztuko liratekeela iragarri dute. Honi Burdeos eta Toursen artean eraikitzen ari den errepidean aurreztuko diren 50 minutuak gehitu beharko lirateke 2012an zerbitzuan ezarriko dena. Beraz, gauzak horrela, 2027an Baionatik Parisera joateko 3 ordu eta 25 minutu behar izango dira. Dax Hendaia tarteari dagokionez, Garraio Ministerioak azaldu du, oraindik ez dagoela aurrekontuen aurre ikuspenik eta proiektua sakonean aztertu behar dutela oraindik. Gehitu duenez, helburua linea hau Gipuzkoako mugara beranduenez 2032an iristea litzateke.